berdintasunean gozatu festetan indarkeria sexistaren aurkako gobernuaren sensibilizazio kanpaina berriaren ardatza. Abian da arte garaikideren bilduma ardaz duten erakusketa proiektuak aurkezteko deialdia, Komisario Gaztei zuzendua eta urten 2. edizioa duena. Kondestableren jauregian Eduardo Córdoba Oronoz artista nafarraren lana izango da ibilbide 101 eskultura eta margolan ikusgai. Osasun departamentuak meningitisaren aurkako txerto berria jarriko die 11 eta 12 urteko aurrei. Txerto honek batetik 4 handitzen du meningokoko moten aurkako babesa. Hondakinen kudeaketarako ereduak aurkezteko jardunaldia Nafarroko gobernuaren Bruselako ordezkaritzan. 18 Guardia Zibil epaituko dituzte iruzur kaso batengatik. Egitarau zabalagoa izanen du 20. Herriberriko antzerki jaialdiak. Hauek dira maiatzaren 17ak utzi dizkigun titularrak edo lerroburuak. Jaien epea iritsi da eta foru gobernuak berdintasuna bermatzeko eta festetan, bestetan, indarkeria sexistarekin bukatzeko kanpaina berria jarri du abian. Tokiko entitateekin, taldeekin elkarlanean aritu da horretarako. Gobernuak Nafarroko Berdintasunerako Institutuaren bidez eta tokiko entitatekin elkarlanean, herriko bestak gertu direla eta sensibilizazio kanpaina berria aurkeztu du. Bizi jaiak berdintasunean da aurtengo goiburua eta jai eremuan emakumeenganako eraso zein jazarpen aurka herritarrak sensibilizatzea du helburu. Aurtengo kanpaina abian jarri da jai ingurunean, sexu erasoa prebenitzeko helburu nagusiarekin eta era horretako portaera bakar bat ere ez onartze aldera, batez ere emakume gaztei zuzenduta. Iaz egindako moduan kanpainaren asmoa da lan horretara toki erakundeak ere batzea erakunde gisa eta hoiek lan hori herritarrengana zabaltzea erraistea. Kanpaina elementu eta euskarri ezberdinek osatzen dute. Aurtengo kartelean kuadrilla gaztea agertzen da jaiak berdintasunean bizitzeko eskubidea aldarrikatuz. Eta esku gorriaren ikurra ere biztarazten da, Nafarroko herritarrek onartutako ikurra. Espotean persona gazten 2 lekukotza islatzen dira, jaietako bizipenaren eta erasoen inguruan. Aurten gainera berrikuntza gisa iragarkiek egingo dira irrati nagusietan, toki erakundetara hoiek zabaltzearekin batera, tabernetan, txosnetan eta gainerako jai eremuetan banatzeko. Kanpaina aurkezteko prentsaurrekoan Ollo kontseilariak honela azaldu du. Festak gozatzeko eta une apartak bizitzeko dira eta testu inguru horretan emakumeok libre izateko eta seguru sentitzeko aukera izan behar dugu. Halaber, tokiko erakunden egiteko nabarmendu nahi izan du, kanpainarekin bat egin dute, lan hori herritar guztien artean zabalduz eta baztertzeko portaerak sustatuz. Amaitzeko Nafarroko gobernuaren izenean deia egin du jaiak berdintasunean gozatu eta bizi behar direla argi eta garbi. Izan ere eraso sexu indarkeriaren modu badira eta ezin dira normalizatu eta sartu aisiaren eta jai kulturan. Urtero Nafarroko gobernuak egiten du kanpaina eta urtetik urtera tokiko erakunden inplikazio eta babesa gero eta handiagoa da. 2016 urtean 145 udalak esku hartu zuten kanpainan. 2017an kopurua 169 iritsi zen eta 2018an 247 izan ziren, hau da Nafarroako udalerrien 181. Komisario Gazteei zuzendutako arte garaikidearen bilduma ardatz duten esposizio proiektuak aurkezteko deialdia eginda. 2. edizioa izango da aurtengoa. Ekainaren 10 azken eguna izango da bertan parte hartzeko eta proposamenak egiteko. Iruñeko udalak Komisario Gazteei zuzendutako berri ikusketak begirada berriak arte garaikidearen bildumari programaren 2. edizioa abiatu du. Erakusketa proiektu bat aurkeztu behar da udalaren arte bilduma osatzen duten artelanak abiapuntu harturik eta hautatua izanez gero, proiektu hori urritik aurrera arma aretoan erakusteko aukera emango da. Ekainaren 10 arte,
Aurkez daitezke proposamena kultura eta hezkuntzako erregistroaren bidez Deskaltzos kalea 72an. Komisario Nafarre parte har dezakete baietan Nafarroko Foru komunitatean bizi direnek zein bertan ikasten ari direla egiaztatzen dutenek ere. Bakarka edo taldean aurkez daitezke baldin eta deialdia amaitzen den egunean ez badute 35 urte baino gehiago. Aurkeztutako erakusketa proiektuaren egilek edo egilek ezin izango dute artista gisa erakusketan parte hartu. Egile bakoitzak proiektu bakarra aurkezten aldu berdin delarik bakarka edo taldean aurkeztea. Taldean aurkeztuz gero, taldekideen 50%ek bete behar dituzte adinari eta Nafarroa jaioleku, bizitoki edo ikasketa leku gisa edukitzeari buruzko baldintzak eta horrez gain, persona bat izendatu beharko da taldearen ordezkari. Erakusketa proiektuak osatuko duten aleak justifikatu eta zedarritu ez ezik jarduera programa bat aurkeztu beharko du ere. Ikusle mota desberdinekin arte bitartekaritzan jarduteko. Bitartekaritza programa horrek erakusketari lotutako jarduera paraleloak barne hartzen halko ditu esaterako, lantegiak, bisita gidatuak, jarduketa proposamenak hitzaldiak. Halaber, ibiltari udal programaren barruan, ikastetxetan erakusteko proposamen bat aurkeztu beharko da, gehienez ere, erakusketa programaren 5 artelanez osatua eta gida didaktikoaz lagundurik. Bertan azalduta zergatik hautatu diren lan hoiek eta elkarren arteko lotura. Deialdian 4.000 euroko zuzkidura zedarritu da ordainsari gisara hautatutako proiektuaren eragilearendako edo egilendako eta laguntza kontratu bidez gauzatuko da. Proiektu hautatua Iruñeko udaleko kultura eta hezkuntzako alorrak garatuko du eta bere gain hartuko ditu ekoizpenari, muntaketari, seinalaztepenari eta edapenari dagozkien gastuak. Halaber egoki jotzen dituen proposatutako bitartekaritza jarduerak egingo ditu. Iruñeko udaleko kultura eta hezkuntzako alorrak izendatutako batzorde tekniko batek aurkeztu eta ebaluatuko ditu aurkeztutako proiektuak eta irabazlea hautatuko. Epaimaiak proiektu hoietako bat edo beste gorde halko du etorkizuneko. Erakusketei begira edo are deialdian irabazlerik ez izendatu hori egoki joz gero. Aurkeztutako proiektuen 3 alderdi baloratuko dira, bildumari dagokionez planteatzen den begiradaren kalitatea eta originaltasuna, erakusketa diseinuaren originaltasuna eta proposamen didaktikoan zein bitartekaritzakoan ikusle aniztasunari ematen zaion garrantzia. Gazteendako komisario deialdi honen lehen edizio 2017an egin zen eta 4 proposamen jaso ziren. Mikel Calvo eta Silvia Sadaba izan ziren irabazleak udal bildumaren irakurketa naturala proiektuaz. Zeina azaroa eta urtarrila bitarte jandaurrian ikusgai jarri baitzen. Proposamenak ibilbidea egiten zuen gizakiak natur ingurunearekin historioan izan duen harremanean barne. Zeharkako ikuspegi bat ematen zien lanei, beti ere udalaren arte garaikidearen bildumaren irakurketa jakin bat eginez. Ingurumenean oinarritutako ikuspuntua balioatuta. 39 artelan jarri ziren 4 bideo sorketa, 5 eskultura, hoietako bat hormakoa, eta hormako 30 obra, tartean pinturak, eskulturak eta argazkiak. Kondestablek Eduardo Córdoba Oronoz artista nafarraren obrak hartuko ditu. Zehazki 80ko hamarkadatik gaur egune arte egindako lana. Gaurtik kondestableren jauregian iraunkorraren eta igarokorraren artean erakusketa egongo da Eduardo Córdoba Oronoz artista nafarraren artelanetan ibilbide bat. 100 eskulturatan eta margolanetan barna. Egileak berak 80ko hamarkadatik gaur egun arteko artelanei emandako barne begiradako erakusketa da. Bizitzari buruzko hausnarketak, immigrazioa, klima aldaketa eta egunerokoak, gai, kolore eta irudiz idatziak. Goizean Maitena Muruzabal kultura eta hezkuntzako alorreko zuzendariak aurkeztu du erakusketa prentsaurrekoan, egilearekin erakusketan barnako ibilbidea eginez. Erakusketa ekainaren 23 arte izango da jendaurrean ikusgai, kondestableren jauregiko lehenbiziko eta 2. aretoetan. Astelenetik igandera bisitatu alda, 10:00 ordubitara eta arratsaldez 8:00 9:00 ekainaren 15 arteko igandetan.
Eduardo Córdoba berak azaldu duenez, azken erakusketa egin zuenetik 2017ko bukaeran, Sarajevoko Bosnia-Herzegovina Galeria Nazionalean bere artelanei barne begirada eman beharra izan du. Hausnarketa hori abiapuntu lanian etenik egin gabe 300 orrialde baino gehiagoko liburua egin eta argitaratu zuen. Lan hori da erakusketaren jatorria. Zeinaren katalogoa Fermin eta Mikel Semek idatzi baitute. Ez da atzera begirako erakusketa, baizik eta bukatu gabe dagoen lan batena. Azken artelanak eta aurrekoak jarrita aurkaratzen dituena. 100 artelan inguru aurkezten dira, eskulturak eta margolanak, oso formatu eta teknika ezberdinetan. Hoietako asko inoiz ez dira ikusgai izan. Beste batzuk aldiz ikusgai izan dituzten erakusketen daten urrenkeraran jarri dira. Egilaren hitzetan izan duen bilakaera behatu alda, pentsamendu plastiko batena, ikus komunikazioko programa bati heltzeko bideena, balizko lorpen batzuei egindako ukapenena, bide berrien abentura erakutsiz. Kanpoko errealitatearen inguruan egiten dituen hausnarketak dituzte oinarri egilaren adierazpen plastikoek, ikus testu ezberdinez adierazita. Esateko dudana adierazi nahi dut subjektuak aditza edo predikatua erabili beharrean gaia, kolorea eta irudia erabiltzera jotzen dut. Horrela azaldu du. Azken garaian burugabekeriari heltzeko saiakera eta hori bezalako artelanak daude egileak egungo hautaketara lotzen dituenak. Omenaldia giza ergelkeriari, klima aldaketa eta emigrazioari buruzko hausnarketa bat. Immigraziotik iraultzaileak ateratako balira sistemak haien kausak deusestatuko lituzke artelanez besteak beste. Eduardo Córdoba Oronoz Zangozan sortu zen 1959an, arte ederretan lizientziaduna da. Bere arte ibilbidean Iruñan bakarkako 21 gai erakusketatan hartu du parte, baita Madrilen, Huescan, Sanlúcar de Barramedan, Parisen, Sarajevon eta Abarretan ere. Osasun departamentuak 11 eta 12 urteko aurrei zuzendutako meningitisaren aurkako txerto berria jarriko du. Osasun departamentuak Nafarroko txertaketen aholku batzorde teknikoaren proposamenari jarraituz, meningokokoaren aurkako txertoa sartu du foru komunitateko umeen txertaketa egutegian. Txerto berriak ez du bakarrik zen motako meningokokoaren aurka babesten, orain arte emandakoak bezala, baizik eta beste 3 meningokoko motan aurka ere babesten du. Hain zuzen ere A, V bikoitza 135 eta Y moten kontra gaixotasunere maiz sortzen dutenak. Nafarroko txertaketei buruzko aholku batzorde teknikoaren proposamenaren helburua da gaixotasun meningokoziko inbasiboaren maiztasuna murriztea. Txertori Nafarroa 11-12 urteko haurren txertaketa egutegian sartuz. Gainera txerto berarekin egindako erreskateko immunizazioa sartu da egutegian, Nafarroan bizi eta 2002-2007 bitartean jaio diren guztientzat. Txertaketa berri hau egun indarrean dagoen zen meningokokoaren aurkako bigarren txertaketari gehituko zaio. Ondorengo 4 urteetan 2019-2022 txertoa jarriko zaie, 12 eta 18 urte bitarteko 68.068 neraberi. Erreskateko txertaketaren helburua txertoa hartzen dutenei eritasuna saihesteaz gain biztanleriaren babes kolektiboa lortzea da. Izan ere, nerabeak eta gazteak dira gaixotasun meningokoziko inbasioa sortzen duten bakterioen eramailea nagusiak eta hoiei txertoa jarriz gero txertatu gabeko pertsonen kutsapena saihesten da. Proposamen hau egin aurretik Nafarroko txertaketei buruzko aholku batzorde teknikoak gaixotasun meningokoziko inbasiboaren aurkako txertaketari buruzko gomendioak deritzon txosten teknikoa aztertu du. Espezialista independenterik onenak biltzen dituen talde tekniko horren esanetan azken denboraldi epidemikoetan begi bistakoa izan da V bikoitza eta Y serotaldeetako kasuetan izandako igoera. Horrekin batera txerto trebalaenteek banaka naiz biztanleria osoaren gainean eragindako babesaren eraginkortasuna eta iraupena nabarmendu ditu. Atzo maiatzak 16 ostegunarekin foru gobernuaren Bruselaseko ordezkaritzan hondakinen kudeaketarako ereduak aurkeztu ziren.
Hondakinak prebenitzeko jardunbide egokiei eta ikasbidei buruzko lan bilkura batean parte hartu du Nafarroko gobernuaren Bruselako ordezkaritzan Isabel Elizalde kontseilariak. Europako batzordeak urtero antolatzen duen aste berdearen inguruan egin da saioa. Isabel Elizaldek hondakinen inguruko foru legearen ildo orokorrak eta horrek pasaden ekainan onartu zenetik, Nafarroko hondakinen arazoan duen eragina azaldu ditu. Kontseilariak zehaztu du Nafarroko hondakinen legea Europako ordenamendura egokitzen dela eta ezinbesteko transizio ekologikorako urrats bat ere badela. Elizaldek euskarri moduan hondakinen 2017-2027 planaren segimendu txostena erabili du. Bertan biltzen baitira Nafarroko 217ko hondakin guztiei buruzko datuak eta 2018ko aurrerapena. Haren ustez, ahalegin garrantzitsuena da prebentzio eta gutxiago sortzea, eta horretan ondorengoa nabarmendu du. Hazkunde ekonomikoak ez du hondakin gehiago sortu behar, murriztu eta baliabide bihurtu baizik ekonomia zirkular berriaren ildotik. Egoera txosteneko datuen artean Elizaldek dio, hondakinak aipatu nahi izan ditu bereziki. Hots materia organikoa, Nafarroko mankomunitate ezberdinetan zabaltzen jarraitzen dute 2014an 24% eta 2017an 50%. Beraz hori lortzea eta behar bezala tratatzea da foru komunitatearen erronka garrantzitsuenetariko bat. Jardunaldian zehar, Isabel Elizalde kontseilariakin batera egon dira Nafarroako Bruselasen duen delegatua Mikel Irujo edota ondorengo espezialistak. Susan Freitas, Portugalgo, Liporrekoan, Gran Portoko udalerri arteko hondakinen kudeaketa. Bio hondakinak murrizteko plana azaldu duena. Henning Wils, doktorea Alemaniako Wuppertal Institutokoa hondakinak murriztearen inguruan Alemaniako eta Danimarkako jardunbide egokien 3 adibide sakondu dituena. Eta Celine Char, Bruselaseko planak nabarmendu dituena herritarren portaera aldaketa lantzeko 0 hondakin aldera. Jardunaldia Paolo Marengoren hitzaldiarekin amaitu da. ACR gehisarekoa da eta Nafarroa sare horretako kidea da. Aipatu behar da isurpena murrizteko jardunbide eta ikasgai egokiei buruzko ekitaldi nabarmena moduan adierazituela Europako batzordeak 2019 aste honetan. Iruzurra leporatuta 18 guardia zibil epaituko dituzte. 18 guardia zibil epaituko dituzte iruzur kasu batengatik. Nafarroko justizia epaitegiak ekainaren 17an izanen du epaiketa hori. Altzarien mundatzetan iruzur egitea leporatzen diete 18 guardia zibili, haietako baten emazteari eta garraio enpresa bati. Poliziek etxez aldatu behar dutelarik beste toki batera bidaltzen dituztenean lanera adibidez, guardia zibilak mudantzan eragiten dituen gastuengatik konpentsazioa ordaintzen die. Leku aldatzeak eragindako kalte ordaina deitzen diote horri. Hoietan iruzur egitea egozten diete 18 guardia zibili, haietako baten emazteari eta altzarien leku aldatzetan parte hartzen zuen garraio enpresari. Fiskaltzak guardia zibilentzat 22 hilabeteko espetxe zigorra eskatu du, 6 urterako gaitasun gabetzea euren lanpostuan. Gaitasun gabetzea sufragiorko dueten eskubidean kondenak irauten duen bitartean eta prozesuaren kostua ordaintzea. Hoiek iruzurra egiteagatik eta legez kanpoko ekitzengatik eskatutako zigorrak lirateke. Hoiez gain, dokumentu ofizialak falsutzeagatik 10 hilabeteko zigorra eskatu du egunero 10 euro ordaintzera eta 2 urteko gaitasun gabezia euren lanpostuan aritzeko. Guardia zibilaren emaztearentzako iruzurra egiteagatik eta legez kanpoko ekintzengatik 3 urteko espetxe zigorra. Diru laguntza publikoa jasotzeko ezintasuna, onura fiskalak izateko eta gastu prozesalak ordaintzea. Garraio enpresari berriz 3 urteko espetxe zigorra, diru laguntza jasotzeko aukerarik ez eta prozesuaren kostuak ordaintzea. Herri berriko antzerki jaialdiak egitarau zabalagoa prestatu du bere 20. ediziorako. Kultura zuzendaritza nagusiak eta Baluarte Fundazioak antolatutako Herri berriko antzerki jaialdiak 20. edizioa ospatuko du uztailaren 19tik abuztuaren 3. Antzerki klasikoan oinarrituko da eta beste herrialdetan ekoizten den antzerkiari protagonismo berexe emango zaio.
Europako, Frantzia, Portugal eta Latinoamerikako Mexikoko egile eta konpainien proposamen ezberdinak aurkeztuz. Lakaba eta lakarpagunetako ikuskizunetarako sarrerak salgai daude lehiatilan edo internet bidez webikoitza oliteatrofestival.comen eta webikoitza baluarte.com orrialdetan. Ekainan formatu txikiko gainontzeko ikuskizunetarako sarrera jarriko dira salgai. Aurten jaialdiak egitarau zabalago izango du eta hilaren 25 eta 31 asteazkenak eta uztailaren 26 osteguna gehituko zaizkio. Uztaileko azken 2 asteburuetan eta abuztuko lehenbizikoan Lakaban izango dira ikuskizunak. Dori López Jurio kultura zuzendari nagusiak eta Luis Jimenezek Erriberriko antzerki jaialdiaren zuzendari artistikoak aurkeztu dute egitaraua. Erriberriko antzerki jaialdiak Lakaba guneaz gainera espazio berriak gaineratu dizkio jaialdiari, formatu txikiko ikuskizunak eskainiko dira hoietan. Karpa bat ezarriko da Santa Mariaren arkupean hainbat obra eskainiko dituzte eta Errege Jauregian, Erriberriko kulturretxean eta Tafallako kulturgunean ere izanen da antzerkiaz gozatzerik. Antigona eta Retrato de Ludmilla Nina Simon obretan emakumearen borroka presente dago, biak emakumearen arimara hurbiltzen dira eta ziurgabetasuna nagusia den garai hauetan gizartaren taupada jasotzen dute. Sara Kanok Erriberriko jaialdian estrenatuko duen Bengo obrak landa jatorriaren nortasuna irudikatzen du, eta Kukai dantzak Jon Maiaren zuzendaritzapean bilan berria aurkeztuko dizkigu, Erritu eta Jela Jauziak dantzaren sari nazionala. Shakespeare, Molière, Lorca eta Caligula obrek maitasuna, heriotza, antzerkia eta bizitza izango dituzte mintzagai, tragedia edo komediagakoan. Antzerki garaikide obra hauen eskutik etorriko da La Valentía, El último tren a Treblinka, Lorca, La correspondencia personal eta La noche antes de los bosques. Portugal da 20. edizio honetako herrialde gonbidatua. Lisboako antzerki eta zinema goi eskolak eta konpainia Do Chapito konpainia izango dira haren ordezkariak. Azkenak Elektraren bere bersio berexia aurkezteaz gainera tailerra emango du. Nazioarteko programazioa Frantziarekin osatuko da. Komedia de Caen zentroaren Retrato de Ludmilla Nina Simon obrarekin. Afrikar diaspora, indarra artistikoa eta mina gogora ekartzeko eta baita Mexikorikin ere. F3 Teatro konpainaren Meroliko entremeses bululuados obrarekin. Aurten Nafarroko 2 konpainia programatu dira Lakaban, Producciones Maestras eta RM Management. Edizio honetan ere, Erriberriko antzerki jaialdiak 2 deialdi egin ditu Nafarroko antzerki konpainiak beren proposamenak aurkez ditzaten. 2 kasuetan, maiatzaren 27 eta 31 arte dago izen emateko epea aurren ez urren, eta proiektuak difusionabilduanavarra.es helbide elektronikora bidali beharko dira. Gaur zerua oso lainotxo egongo da bereziki goiz partean, zaparrada txiki ertaina botako ditu zenbait tokitan trumoitsuak goizean goiz handiak izan daitezke. Ipar-mendebaldeko haizea ahul-bizia ibiliko da, bolada gogorrekin eta oso gogor batzukin ekaitz-gunetan. Temperatura maksimoak asko jaitsiko dira. Larun batean zerua lainotxo edo oso lainotxo egongo da. Zaparrada txiki ertainak botako ditu zenbait tokitan trumoitsuak, ipar-mendebaldeko haizea ahul-bizia ibiliko da bolada gogorrekin. Temperatura minimak gutxi jaitsiko dira, temperatura maksimoak aldaketarik ez edo zeo-zerrikoko dira. Igandean zenbait tokitan hobera egingo du eguraldiak, ipar-ekialdean aurreko egunetako joera berdinarekin jarraituko dute. Laino ugarirekin eta euri kontuekin. Mendebaldean eta bereziki hegoaldean euria noizbehinka soilik egingo du eta ostarte batzuk irekiko dira. Gainera baliteke temperatura maksimoak gradu pare bat igotzea. Haizeak mendebal ipar-mendebaldetik joko du, baina arratsaldetik aurrera baretzera egingo du. Berdintasunean gozatu festetan indarkeria sexistaren aurkako gobernuaren sensibilizazio kanpaina berriaren ardatza.
Abian da arte garaikideren bilduma ardaz duten erakusketa proiektuak aurkezteko deialdia, komisario Gasteiz zuzendua eta urten 2. edizioa duena. Kondestableren jauregian Eduardo Córdoba Oronoz artista nafarraren lana izango da ibilbide 101 eskultura eta margolan ikusgai. Osasun departamentuak meningitisaren aurkako txerto berria jarriko die 11 eta 12 urteko aurrei. Txerto honek batetik 4 handitzen du meningokoko moten aurkako babesa. Hondakinen kudeaketarako ereduak aurkezteko jardunaldia Nafarroko Gobernuaren Bruselako ordezkaritzan. 18 Guardia Zibil epaituko dituzte iruzur kaso batengatik. Egitarau zabalagoa izanen du 20. Herriberriko antzerki jaialdiak.